Erakundetako ordezkariok, alderdi politikoetako ordezkariok, bazkideok, herritarrok, eraskotariko ordezkariok. Eguerdion, barkatu atzerapen txikitxo hau, eta ongietorri Euskalgintzaren Kontseiluak antolatutako ekitaldi honetara. Irudietan, ibilbide, oparo, eta luze baten laburpena ikusi ahal izan duzue. Aurrera begira gauden honetan, iraganari ere tokia egin nahi izan diogu, eta bide luzea izan arren aurretik, orain arte egin ditugun urratsei esker gaudelako hemen. Hizkuntza politiketan eragiteko adostasun soziala da gaur elkarrekin berretsi eta irudikatuko duguna, dokumentuak jasotako babes zabala aurkeztearekin batera. Ezin aipatu gabe utzi COVID-19 eta COVID-19ak astindu gaituenetik, hainbat eremutatik aldarrikatzen ari da, etorkizunari begirako erronka berriak zehaztu behar direla, eta ondorioz, politikek norabidetze berriak behar izateaz gain, hoietan eragiteko jauziak egin behar direla. Pandemiak astindu aurretik ere, esana genuen Euskalduntze prozesuak beste fase batera igaro behar zuela, eta horretarako hizkuntza politikak berrikusi eta birpentsatu behar genituela. Bada, krisiak irakatsi digu, bide hori inoiz baino beharrezkoagoa dugula. Hartara gurean ere, jauzia egiteko garaia dela berretsi nahi dugu abagune honetan. Eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur gurekin izateagatik, eta aurkeztuko dugun adostasunarekiko, egitasmoarekiko edo eta prozesuarekiko erakutsi duzuen konpromisoarengatik. Bat eginda bakarrik egin ahalko dugu posible aldaketa, eta bide horretan guztiak denok gara beharrezkoak. Eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Donostiako udalari ere bai, ekitaldi hau antolatzeko emandako laguntzarengatik. Gaur abiatuko duguna, etapa berri baten hasiera izanen delakoan, anbizioarekin, ilusioarekin eta ausardiarekin jauzi kolektibo bat emateragoaz.
Garazi, eskerrik asko Garazi entzunen du. Garazi Etxaburu Aulesti dantzaria genuen, tarte zoragarria eskaini diguna. Eta berak transmititutako sentsazioei hitzak Paul Bilbao Sarriak jarriko dizkie. Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusiak. Paul, zurea da hitza. Instituzioetako ordezkariok, eragile politikoetako ordezkariok, bazkideok, herritarrok eta gaur nola ez, eta bereziki askotariko eragileok. Mila esker gaur gurekin tarte hau partekatzeagatik. Egia esan behar badut, agertoki honetara igotzea eta lehen ikuskitako bideoak, nolabiteko zirrara edo urduritasuna eragin ditez. Duela 4 urte eta erdi, hemen bertan, sentitu nuen zirrara eta sentitu nuen urduritasuna. 2016ko abenduaren 16an, emozio handiko bizipenak izan genituen, emozio handiko hitzartzeak izan genituen, gogoratzen baduzue, zuetako asko hemen egon zineten orduan, Aurel Jardiemi, Maria do Pilar García, hizkuntza aktivista historikoen hitzartzeak, gure bidaide eta bidegile izan zen Joan Mari Torrealdairen hitzartzea, eta emoziorik handiena nola ez, Europako 30 hizkuntza komunitate gutxituren, 30 hizkuntza komunitate hizkuntza gutxituren 100 gora eragilek munduari erakutsi genionean adostasun batera iristeko gai izan ginela. Hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa garatzeko eta adosteko gai izan ginela. Eta zan behar dizuet, gaurko ekimenak baduela antzekotasun handia duela 4 urte eta erdi egin genuenarekin. Gaurkoa ere, kohesioaren, eskubideen eta justiziaren aldeko ekimena da. Gaurkoa ere, adostasuna ardatza duen ekimena da. Eta gaurkoa ere, hizkuntza politiketan eragiteko ekimena da. Azken finean, hemen gaudenok, gizarte justu, berdinzale eta kohesionatu baten bila ari gara. Eta horretarako adostasuna ardatza izan dadila nahi dugu. Eta horre guztiak elkartu gaitu gaur, jauzia egiteko beharrak. Gainera, esango nuke protokoloa aurkeztu eta handi gutxira zinera kontseiluan hizkuntza politiketan jauzia egin beharra ideia horri tiraka. Egia da, gure hizkuntzaren berreskurapen prozesuan urratsak egin direla, ez dago zalantzari. Eta azkara orain hasiko, asko edo gutxi den, kontua ez da horka tramilatzea. Kontua da, etorkizunean fokoa jartzea. Nora iritzen nahi dugu. Eta hor bai, kontseiluan ikusten genuen bazegoela nolabaiteko kristalesko zapaia. Eta hor gero eta gehiagotan ikusten genuen bazegoela hizkuntza politiketan jauzia egiteko beharra. Eta ideia horren garapenari ekin genion bide honi edo bidea baino esango nuke hau bidaia bat dela. Eta izan zen ideia horri lotu genion beste bat. Hizkuntzak gure eguneroko eremu guztiak hartzen ditu. Eta horrezegatik, erabaki genuen bazela garaia ganoraz, askotariko eragileekin hitz egiten hasteko, hizkuntzaz eta hizkuntza politikaz. Askotan hitz egiten dugu zeharlerrotasunaz, eta iruditzen zitzaigun zeharlerrotasun hori modu esplizituago batean jorratzen hasi behar genuela. Gainera bagenuen, eta badugu esperientzia arrakastatsu bat, Euskaraldiak erakutsi digu, askotariko eragileen sinergiek zenolako eragin biderkatzailea izan dezakete gure hizkuntzaren normalizazio prozesuan. Kasu horretan, alde sozialean. Otaz, gure buruari esan genion, eta posible litzateke halako sinergiak aurkitzea hizkuntza politikei dagokionez? Hori izan da gure erronka. Orain dela 4 urte eta erdi, 2016ko abenduaren 16an, egia da areto hau leporaino beteta zegoela, eta gaur ez da horrela, gaur ezin izan dugu leporaino bete. Hain zuzen ere, segurtasun neurri zorrotzei jarritu behar izan diegulako.
Nork esango zigun duela 4 urte eta erdi, halako egoera distopikoa bizitzea egokituko zitzaigunik. Eta ikusi dugu, eta Nabelek esan du, pandemiak gure hizkuntzaren euskaren normalizazioan eraginak izan dituela, lehendik zetozen gabeziak areageriago utzi ditu. Gure prozesua oraindik, gure prozesuaren izaera oraindik hauskorra dela erakutsi digu pandemiak. Egia da, mundua aldatu dela, eta inoiz baino abiada biziagoan aldatzen ari da. Etorre guztiak egungo testuinguruan eragiten du. Eta zer esango dizuet, hain zuzen ere horregatik, testuinguru berri eta aldakor honetan are beharrezkoago delako hizkuntza politiketan ere jauzia egitea, erabaki genuen prozesu honekin jarraitzea. Alegia, esan dezakegu, testuinguruak eragin duela kontseiluan azeleragailua zapaltzea halako prozesu honetan. Orain dela 4 urte eta erdi, nazioarteko lagun asko genituen hemen. Gaur ez, orduan hitz egiten genuen hizkuntzen berreskurapen prozesuaz. Gaur, euskararen berreskurapen prozesuaz hitz egiten dugu. Eta horrezegatik, euskararen lurraldeko, Euskal Herriko eragileak zaituztegu hemen. Euskal Herriko eragileak izan behar zaretelako, Euskal Herriko eragileok izan behar dugulako prozesu honetan subjektu aktibo. Eta gainera, pandemiak bere gauza honak ere baditu. Pandemiak erakutsi digu zein garrantzitsua den lankidetzan denok elkarrekin jardutea. Aurreko astean, ekitaldi hau iragartzeko agerraldian, Gipuzkoako erizainen elkargoko lehendakari Pilar Lekuona, hemendik dabil Pilar, oso esaldi polita esan zuen prentsaurrekoan. Berak esan zuen, prozesu honek balio izan du begirada altzatu eta arazo partikularrari irtenbide globala emateko. Tegia da hori izan da gure helburua. Partikularretik orokorrera egitea jauzi, baina aldi berean, gure asmoa da, ondoren, orokorretik partikularrera itzultzea. Iazko abenduan, hemendik ez oso urruti, akuariumean, zuetariko askoren aurrean, kontseiluak honako hau esan zuen. Urte gogorra bizitzen ari gara, mundura eta etxera sartu zaigun pandemia honek, zein ondorio utziko dituen, oraindik ez dago aurrikusterik. Baina, sinetzita gaude, orain dela unea, lankidetzan eta adostasun berrien bidez egiteko. Eta bagoaz. Eta orduan, kontseiluak, gizarte eragileekin hizkuntza politiken inguruko adostasunak abian jartzeko konpromisoa hartu zuen. Abiatu ginen, eta 6 hilabete beranduago hemen gaude. Eta egia esan, ezin zinezita gaude jaso dugun lehen erantzunarekin. Prozesu laburra izan da, hasiera izan da, 10 bilera, mintegi, zaio, 100 gora ekarpen jaso ditu, benetan prozesua beratza izan dela esan behar dut. Gainera ez da bakarrik guk kontatzera joan garelako baizik eta elkar entzuteko balio izan du prozesu honek. Eta jakin izan dugu, eta zein izan beharko luke gure hizkuntzaren berreskurapen prozesuan gure ustez agertokia nora iritzi beharko genuke, eta horra iristeko ere zein izan beharko luke norabidea, zein izan beharko luke norabidetzea. Esan behar dut, horretan guztian lortu dugula eragilo guztion artean oinarrizko adostasuna. Benetan, gure ustez hori asko da. Gaur, hemen, gurekin prozesuan izan zaituztegun eragile zarete. Baina gehiago izan dira. Batzuek esan digute, asmoa dagatela jarraitzeko gurekin lanean, agian oraindik ez dutela bat egingo, baina aurrerago bai, edo agian arloz-arlokako lanketekin hasten garenean beraien ekarpenak egingo dituztela. Ikaragarria, elkargo profesional askotarikoak, unibertsitate eremoa, esparru sindikala, gazteria, mugimendu feminista, LGTB mugimendua, eremu kooperatiboa, kirola, izialdiak, enpresa. Benetan, gure ustez, lehen helburua lortu dugu. Arras desberdina diren eragileekin adostasun bat lortu dugu. Eta gainera, ezin bazterrean utzi proiektu honen bigarren ezaugarria. Euskal Herri osoko eragileekin egin dugu lan. Aurrekoan agerraldian esaten nuen eta gaur berresten dut.
Dokumentu hau, Añise Monjolosetik tuterara iritsi da. Eta hori oso handia izan da, azken finean horrek erakusten du norabidetze horiek eta helburu horiek eta helmuga horiek euskararen herri osorako balio dutela, naiz eta eremu bakoitzean hizkuntza politika desberdinak izan. Esan dizuet, esenatokire egona zenean, zirrara sentitu dudala, burura etorri zaizkidalako orain dela 4 urte eta erdiko oroitzapenak. Espero dut, eta seguru nago, ekitaldia amaitzerako ere, gaur, kursalen, hizkuntza politiketan eragiteko, adostasun sozialen lehen irudikazionek, horrek ere marka utziko didala, horrek ere marka utziko digula. Hala bedi, mila esker. Eskerrik asko, Paul. Gaurkoak marka utziko du, zalantzarik gabe. Sinergiak sortzen ditugun aldiro, bat egiten dugun aldiro, aldaketak eragiteko gai garela erakutsi izan dugu. Eta oraingoan ere, elkarlanaren bideak bere fruituak emanen dituelakoaren sinesmen osoa dugu. Jarraian ikusentzunezko bat ikusiko dugu, eta bertan jaso ditugu lortutako adostasunaren funtsa, eta dokumentuaren izenaren aurkezpena. Eta segidan, holtzara igoko dira, dokumentuarekin bat egin duten eragile sinatzailetako 2 ordezkari, Juan Mari Larrarte, Euskalgintzaren Kontseiluko lehendakaria eta elkar taldeko kidea, eta Eba Mutio, Euskal Monetako ordezkaria, eta beraiek adostasunaren gako nagusiak irakorriko dizkigute, eta baita eragileak zerrendatuko dituzte. Baina esan bezala, aurrera bideoa lehenengo. Plaka tektonikoak batzen direnean, lurrazala itxura aldatzeko prozesu sakonak eragiten dituzte. Hainbat marea edota korronte elkartzean, zorrunbilo bat. 2 korronte elektriko ezberdin elkarrengana hurbilduz gero, erakarri egiten dira. 2 zelulek bat egitean, bizitza sor dezakete. Auzolanak emaitzak erdiesten lagundu. Erreketako urremariak ibai zabaletan bat egiten dutenean, itsaso bilakatzen dira. Koloreak nahasiz, 11 tonu lortu daitezke. Eta erlojuko orratzek bat egitean, ordua heldu dela gogoraraziko digute. Aurrera egiteko ordua da. Etengabeko mugimenduan aurrera ez egitea, atzera egitea baita. Bide berri bati ekiteko ordua da. Urratsez urrats, baina etenik gabe. Hizkuntza eskubideen alde, gizarte kohesioaren alde, euskararen alde. Norbere esparrutik, baina indarrak batuz, oinarri sendoarekin. Lur emankorrean ereiteko, loratzeko. Hizkuntza politiketan jauzia egin behar dugu. Euskaraz eroso bizia ahal izateko. Kolorestatutako munduari gure kolore propioa eskaintzeko. Aniztasuna aintzakotzat hartuz, elkar bizitzan sakontzeko. Norabide horretan urratsak egiten hasiakara, bat eginez, elkarrekin eraginez. Batuz, aldatu. Aurrera egiteko garaia da. Denon hizkuntza eskubideen alde, gizarte kohesioaren alde, euskararen alde. Euskal hiztunen eskubideek bermatu gabe jarraitzen dute. Gaur-gaurkoz, euskal hiztunek nekez egin dezakete egunero euskaraz. Ez behintzat erosotasunez bazterkeriarik gabe. Eta bermen neurririk gabe, zaurgarrienen kaltean egiten du balantzak. Euskal hizkuntza komunitate eskubideen galeran. Eta gainera, pandemia garaian egoera hau are gehiago nabarmendu da. Horrexegatik, hizkuntza politikak berrikusi, indartu eta jauzi berria egiteko garaia da. Bai, aurrerapen garrantzitsuak eman dira, baina ez da aski. Hala erakusten dute, besteak beste, ezagutzari eta erabilerari lotutako adierazle nagusiek. Indarrean dauden hizkuntza politikek bide bat egin dute. Baina jauzi berriak egiteko, adostutako helburuak lortzeko, eguneratu eta berritu egin behar dira. Gaur egungo langa gainditu behar dugu.
Eta gizarte eragileok badugu zer esana. Gizarte osoa zarkatzen duen auzia da hizkuntzarena. Giza ahamenetarako edo aheman sozietarako oinarrizko bitartekoa da hizkuntza. Eta eremu guztietan gertatzen dira modu bateko zein besteko hizkuntza praktikak eta autoak. Horregatik, norbere esparru eta aheman sareetatik, jardunez eta eraginez, denon eskubideak bermatzeko urratsak egin behar ditugu. Gizarte berdintzareagoa eta kohesionatuagoa lortzen gitzakia baita. Gure arteko adostasunak horretarako bultzada izan nahi du, urrengo 2 hamarkadatan jauzi berria egiteko. Dokumentuarekin bat egiten dugun eragileok, aurrera begirako proposamena zehazterakoan, 7 printzipio hauetan oinarritu gara. Bat, berezkiari aurre egiteko eta elkarbizitzan sakontzeko, beharrezkoa da hizkuntza eskubideak respetatzea eta bermatzea. 2. Hizkuntza politika beti egiten da, sahiestezina da. Harreman sozial guztietarako bitartekoa izanik, etengabe ari gara hizkuntza baten edo bestearen aldeko hautu egiten. Horregatik, aitortu edo ez, neurriak hartu edo ez, administrazio eta erakunde guztiek egiten dute hizkuntza politika. 3. Euskararen normalizazio prozesua zeharka landu beharkoa da, eremu guztietan eta administrazio maila guztietan. Hizkuntza politika zeharkako politika publikoa da eta orekatua izan behar du. 4. Normalizazio prozesua soziala eta politikoa da. Normalizazio prozesuaren dimentsio politikoa, erabaki politikoak, eta soziala, herri gogoa, estuki erlazionaturik daude. Herri ekimenak eta ekimen politikoak norebide berean egin behar dute. 5. Normalizazio prozesuak progresiboa izan behar du. Lortu nahi den helburua eta lekuan lekuko ezaugarriak kontuan hartu behar ditu. 6. Hizkuntza politikek Euskal Herriko hizkuntza aniztasuna aintzakotzat hartu behar dute. 7. Normalizazio prozesua adostu gisa ulertzen dugu. Adostasun sozialak eta politikoak elaiki behar dira. Zenbat eta adostasun gehiago izan, orduan eta prozesu azkarragoa izango da. Bat egiten dugun eragileok, Euskararen normalizazio prozesuaren ondorengo faseari begira, honako helburua adostu dugu. Euskararen erabilera erosorako baldintzak sortzea. Horretarako, hizkuntza eskubideak eremu guztietan bermatu beharko dira. Hala nahi duen edonork ez dezan Euskara erabiltzeko inolako eragozpenik izan. Erabilera erosorako baldintzei buruz ari garenean, zera esan nahi dugu. Herritarrak ahalegin berezirik egin beharrik gabe, Euskara eroso erabiltzeko baldintzak izango dituela. Euskaraz hitz egiteagatik, deseroso edo baztertuta sentitu gabe. Eta beraz, guk adostatuko agertoki horretan hizkuntza eskubideak bermatuko dira eta bazterkariak alboratu. Egiturazkoak, legazkoak, ekonomikoak, sozialak edo kulturarak, agerikoa zein inplizituak, mota guztietakoak. Finean, Euskaraz duntasunez bizi ahal izango gara. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu, eta eskubide hori gauzatzeko erabakiak eta baliabideak eskatzen ditugu. Gaur-gaurkoz, oraindik, ez dira erabilera erosorako baldintza horiek betetzen, eta beraz, horiek sortzea izango dugu helburu. Euskararen erabilera kate luze baten katebegia da. Izan ere, erabilera hori gauzatu dadin, bere aurreko katebegia edo baldintzek eragiten diote. Eta era berean, erabilerak gainerako katebegietan eragiten du. Erabilera erosora igarotzeko, beraz, ezinbestekoa da zenbait baldintza betetzea. Batetik, maila individualeko baldintzak. Euskaraz eta beste hizkuntzetan aritzeko norbere gaitasun erlatiboa, motivazioa afektiboa eta pragmatikoa, besteak beste. Eta bestetik, maila kolektiboko baldintzak edo egiturazkoak. Elebidunen densitatea eta konzentrazioa, erabilera babesteko eta sustatzeko arau eta politikak, hizkuntzaren prestigioa. Hortaz, gure jomuga denez, horietan eragitea eta euskararen erabilera erosoko baldintzak sortzea, helburu hori lortzeko norabidean, 2 ardatz nagusi definitu dira. Ezagutzaren universalizazioa eta euskara eroso erabiltzeko eremuak sortu, garatu eta elkarlotzea. Lehenengoari dagokionez, hau da, ezagutzaren
unibertsalizazioari dagokionez, euskaraz eroso aritzeko gaitasun egokia izan behar da. Euskaraz aritzea ez dadin suertatu beste hizkuntza batean aritzea baino deserosoago. Horretaz gain, edonork, edonon euskara erabiltzeko, partaide guztiek euskara gaitasun nahikoa izan beharko dute. Ezagutzaren unibertsalizazioa lortu artean, lehen urrats gisa, ulermena unibertsalizatzea garantzitsua izango da. Helburu horretara iristeko, arreta jarri beharko da hiztun berriak lortzeko hiru emari nagusietan. Hezkuntza sisteman, helduen euskalduntzean eta familia transmisio edo hizkuntza sozializazioan. Horretarako, besteak beste, euskarak eroso arituko diren ikasleak eztea bermatuko duen murgiltze eredua ikasteredu orokor gisa ezagri beharko da. Eta helduan euskalduntzeko zerbitzua guztientzat eskuragarria izan dadin doakoa izan beharko du. Bigarrenari dagokionez, alegia, euskara eroso erabiltzeko espazioak sortu, garatu eta elkarlotzea, bi eremu bereizi ditugu. Eremu geografikoa, auzoak, herriak, eskualdeak, eta eremu soziofuntzionala, administrazioa, ikastetxea, lantokia, denda edo baita eremu digitala ere. Bi eremuak, geografikoa eta soziofuntzionala, bereizi litezken arren hartu emanean daude. Herriko dendek, udalak, tabernek, lantokiek, ikastetxeek ezaugarritzen dituzte ehun handi batean auzoak edo herriak. Eta alderantziz. Euskara eroso erabiltzeko, eremu horien garapen jasangarria ziurtatu beharko dugu. Ondorioz, eremu soziofuntzionaletik abiatuta, ahalik eta eremu geografiko zabalenetan euskara eroso erabiltzeko eremuak sortzen, garatzen eta elkartzen joan beharko gara. Norabide horretan, hizkuntza politiketan elagiteko asmoz, indahak batzeko ondorengo konpromisoak hartu ditugu. Lehena, dokumentu honetan jasotako edukia gizarteratzea, ahalik eta herritar sektore zabalenera helaraziz, eta horien aldekotasunak lortzeko ahalegina eginez. Bigarrena, dokumentu honetan jasotzen direnak geure egitea. Besterako elagireekin izan izakegun hartu emanetan dokumentu honetan jasotzen diren hizkuntza politikari buruzko ikuspegiak eta proposamenak defendatuz. Hirugarrena, dokumentua sinatu eta biharamunetik aurrera elkarlanean jarraitzea. Hizkuntza politiketan hartu beharreko neurri zehatzak eta horiek aurrera ateratzeko dinamikak definitzen. Bai, gizarte elagireok erantzukizunez jokatu behar dugu. Norbere esparruan jardunez eta eraginez, denon eskubideak bermatzeko urratsak eginez. Gizarte berdintzareago eta kohesionatuagoa lortzen giltzagia da. Urrengoa markadatan, jauzi berriak emateko aukera dugu. Bat eginez, elantzukizunak partekatuz, konpromisoak hartuz, eraginez. Gaur aurkeztutako adostasun sozialak ahalbidetuko du hizkuntza politika berri eta eraginkorragoa osatzea. Balia dezagun beraz honako adostasunak. Izan dadila bide berri baterako bultzada. Batuz, aldatu. Adostasunera bildu diren lehen eragileak honako hauek dira. Administrazioan euskaraz taldea. Aeka. Agirre Lehendakari Center. Ahotsenea. Artez. Athletic Club Fundazioa. Bai Euskarari elkartea. Behategia. Berria taldea. Bilgune feminista. Bizipoza. Bizkaia irratia. Bizkaiko abokatuen elkargo horetsua. Bizkaiko Jurtsintza Eskola. Dantzan. Dindaia Fundazioa. Egi, Eusko Gaztedi. Eige. Ene, sindikatua. Eizie. Ekologistak martxan. Ela sindikatua. Elujar. Elkar. Enmun. Ernai. SK sindikatua. Euskal Aktoreen Batasuna. Euskal Dantzarien Biltzarra. Euskal Editoreen Elkartea. Euskal Herrian Euskaraz. Euskal Herriko Antzerkizare Elkartea. Euskal Herriko Arkitektuen Elkargoa Bizkaiko Delegaritza. Euskal Herriko Bertsozale Elkartea. Euskal Herriko Gutun Soziala. Euskal Herriko Ikastolak. Euskal Herriko Laborantza Ganbara. Euskal Herriko Laborarien Batasuna. Euskal Herriko Pediatra Elkartea. Euskal Idazleen Elkartea. Euskal Konfederazioa. Euskal Kontsumitzaileen Elkartea.
Euskal Memoria Fundazioa, Euskal Moneta, Euskal Wikilarien elkartea, Euskaltzaleen topagunea, Euskaragileak enpresen batzordea, Eusko ikaskuntza, Farmazialari Euskaldunen elkartea, Garabide, Gazte Abertzaleak, Gerediaga, Gerriko Kultur Elkartea, Gipuzkoako erizainen elkargoa, Gipuzkoako Sendagileen elkartea, Gipuzkoako sendagireen elkargo ofiziala, Gipuzkoako Urtsintxa, Gure esku, Hemen elkartea, Eize, Ekimen, Ikasi, Hiru Sindikatua, Iruki da Josa, Hitzez Euskaltegia, Hizkuntza eskubideen behatokia, Ibaia, Ikama, Ilazki Euskaltegia, Higien lagunak, Jakin, Karmel Dajak, Katxiporreta, Konfekop, Kristau Eskolak, Lau sindikatua, Maizpide Euskaltegia, Mintzaian, Mintza Lasai, Mintzanet, Mondragon Korporazioa, Mondragon Unibertsitatea, Nafarroako Ateneoa, Nafarroako eta Egisoako Ika, Osasungoa Euskalduntzeko erakundea, Oinegi, Olatuko, Ordizia Rugbi elkartea, .eus Fundazioa, Real Sociedad Fundazioa, Sortzen, Sosolindustika Ikusteja, Esteila Sindikatua, Telesforo Monzon, Tinko Euskara Elkartea, Tokikom, Udako Euskal Unibertsitatea, Urratx Euskaltegia, eta oraingoz azkena, Zabalik Amikuzeko Euskalgintza. Eskerrik asko, Juanmari, eskerrik asko, Eba, eta jutik uste, baina... Bueno, adostasun sozialari ahotsa jarri diozu, Batu zaldatu hizkuntza politiketan eragiteko adostasun soziala posible egin duzuenon zerrenda entzun eta irakurri dugu. Eta guain pantailan duzuena, ekitaldia hasi aurretik egindako argazki dotorea, musukoekin, baina bueno, dotorea. Gaurkoa hasiera bat besterik ez da. Akordio sozial zabal baten hasiera eta gehiago zabaltzen joanen dena Euskal Herriko eragile gehiago batuta. Aurrera begira egin beharreko bidearen hasiera. Benetako jauzia emateko akordio zabalen hasiera. Jarraian, eskuartean ditugun erronken eta etorkizunen asmoen berri emanen digu berriro ere Paul Bilausarria, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak, eta bazkide diren gainerako eragiletako ordezkariak baita ere igoko zarete. Beraz, zatuzte. Eguerdion berriz ere, egia da, ohorea dela atzean dudan eragile hauekin guztiekin batera, eta hauen izenean hitz egitea, eta nola ez, nire aurretik izan nuen, Xabier Mendiguren ere hemen izatea. Ohorea da benetan Euskalgintzaren Kontseiluaren handitasuna eta aniztasuna erakustea. Hala ere, eta hau benetan, eta bihotzetik esaten dut, gaur, guretzat, benetako ohorea dela, zuek denok aurrean izatea. Zuen denon aurrean hitz egiten hastea. Eta benetan, badagokit, are guiago hemen bazkide guztiak atzean izan da, Kontseiluaren izenean eskerrak ematea. Eskerrak ematea erakutsi diguzuen presutasunarengatik. Eskerrak ematea gurekin bide berri honi ekiteko
erakutsi duzuen laguntzarengatik. Eta bideariekin aurretik gainera, honezkero erabaki dugu nola iritsi nahi dugun, eta hori oso garrantzitsua da. Batu garen eragileok, zerrende guzi da, helburu desberdinak ditugu, lan eremu desberdinak ditugu. Hala ere, jakin izan dugu, etorkizuna eta helmugatzat jotzen dugun agertoki hori definitzen, zehazten, lehen esan dute, euskaldun guztientzat euskararen erabilera erosorako baldintzak egongo diren agertokia jarri dugu helmuga. Alegia, hizkuntza eskubidea bermatuko diren eta lan nahi duen edonork. Euskara erabiltzeko eragozpenik, bazterkeriarik edo edonolako deserosotasunik gabe izango duen agertokia. Hor ere, iruditzen zaigu jauzia egin dugula terminologiarekin. Eta paradigma berri eta interesgarria jarri dugula hizkuntza politikaren esparruan. Ezagutzaren eta erabidearen dikotomia gainditu dugu. Eta beste egitate batean jarri dugu fokoa. Euskaren erabilera, erosorako baldintzak. Eta iruditzen zait, zelai horretan jokatzen dugula etorkizuna. Gainera, helmuga agertokia definitu dugu eta horra iristeko norabideak ere adostu ditugu. Alegia, euskara erabilerosako baldintzak lortuko baditugu, esan dugu zein den norabidea, ezagutza unibertsalizazioa eta erabilera erosorako espazioak sortu, garatu eta elkarlotzea. Aurretik, elkar eta euskalmonetako lagunek aletu dute gure adostasunaren muina. Baina nik ideia bat errepikatuko nuke. Hizkuntza politiketan eragiteari begira, helmuga eta norabideak adosteko gai izan garela. Eta orain zer? Helburua zehaztuta, norabidea zehaztuta, orain zer? Etorkizunean nola jokatuko dugu? Izan ere, gaur badagokigu etorkizunaz hitz egitea. Askotan esaten da, gaur da bihar, eta egia da, ona iritsi gara, baina gaur behin eta berriro errepikatu dugun bezala ziklo edo fase berri baten hasiera da. Batuz aldatu. Izen hartu du hemendik aurrera garatuko dugun dinamikak. Baina hemen kontua da, zer egingo dugu gehiago batzeko, zer egingo dugu gehiago aldatzeko. Besteak beste, lan egiteko modu berri bati hasiera eman nahi diogu. Abenduan, kontseiluak konpromiso hartu zuen adostasun honetara iristeko. Eta gaur, Euskalgintzaren kontseiluak bidaide zaituztegun hamarnaka eragileen aurrean konpromiso agertu nahi dugu bide honi gogoz eta determinazioz egiteko. Zuen ekarpenak jaso ditugu, zuen bat egitea jaso digu. Eta hain egia da, guri ere badagokigu honek guztiak aurrera egin dezan lanean hastea. Eta horretarako, 3 lanildo aurreikusi ditugu. Lehenengoa, batuz aldatu, edukia zabaldu eta eragile gehiagorengana iritsi. Gaur, hizkuntza politiketan eragiteko adostasunaren lehen irudikapena egin dugu. Adostasun zabala lortu dugu, askotarikoa. Baina eskara ze. 5 hilabeteko lanketak gaurko argazki ederra eman digu. Baina orain gu guztiok bihurtzen bagara honen guztiaren bozeramaile, seguru gaude proposamen honek ere efektu biderkatzaile izan dezakela eta zinez handitu daitekela adostasun honekin bat egiten duten eragileen eta esparruen zerrenda. Horren zer esan nahi du? Gaurtik aurrera jarraitu behar dugula elkarrekin hitz egiten, eragile entzuten, erabilera erosorako baldintzen beharra plazaratzen, partekatzen, horra iristeko proposatzen dugun ibilbidea azaltzen. Lehen esan bezala paradigma berri bat jarri dugu mahai gainean. Eta eragileak paradigma horretara lotzea lortu behar dugu. Eta horretarako lan egingo dugu. Oraindik jorratu ez ditugun gizarte eremuetara, gizarte esparruetara iritzi behar dugu. Gizarte esparru batzuetan, oraindik iritzi ez garen eragile horiengana iritzi behar dugu. Eta nola ez?
Hizkuntza baten normalizazioen prozesuan herritarra da motore. Eta hoiengana ere iritzi behar dugu. Herritarrekin ere hitz egin beharko dugu eta partekatuko dugu beraiekin, benetan erabilera erosorako baldintzen beharra eta aldarria egin behar dela. 2. Batuz aldatu, arloetako estrategiak definitzen hasi. Hemen atzean, dauden euskalgintza garaiek ere, askotarikoak dira. Askotariko eremuan ari dira lanean. Kulturan, hedabideetan, ingurune digitalean, aktibazioan, administrazioan, hezkuntzan. Adostasunekin bat egiten duzuen eragileon moduan. Horrexegatik oso garrantzitsua iruditzen zaigu aliantza berrien bidez lan egiten hastea. Egia da, etorkizuneko hizkuntza politiken norabidetze orokorrean lortu dugula adostasuna. Makroan nondik jo adostu dugu. Hala ere, egia ere bada, gure erakundeen, gure eragileen, egunerokoi gehiago lotzen zaiela mikroa. Hau da, alorrez alor jorratu beharreko bidea. Alegia, nola eragin daiteke ezagutza unibertsalizazioan edo euskal erabilera erosoko espazioetan, hezkuntza formaletik, eremu sozioekonomikotik, sindikalgintzatik, edo nola egin, zer egin, ez dakit, hezkuntza formalean, hedabideetan, ezagutzaren unibertsalizazioan eragiteko edo eta erabilera erosorako espazioak lortzeko, sortzeko. Non daude lehentasunak Carlos Arlo? Eta lehentasun horietan, zeinek duen premia handiagoa? Hemen badakago erronka. Gai izango gara lehentasun haue finkatuta elkarrekin urratsak egiteko. Bagia esan behar badizuet, kontseiluan sinitzita gaude, baietz. Hori posible dela. Eta horrexegatik, arloz arloko lanketari ekingo diogu. Azken finean, arloz arlo pusle baten piezak izango bagina bezala, ez? Euskararen normalizazio prozesuaren puslearen pieza gara. Eta pieza guztiak ondo aukatu behar dira, baina lehenik eta behin jakin behar dugu pieza bakoitza nola eta non kokatu behar den. Egia da, arlo batzuetako eragile batzuak gogotsu zaudetela. Zuekin izandako elkarrizketetan alazea dirazi diguzue. Norabideze orokorrak adoz, baina zuek zuen eremuan zer egin daitekeen jakin nahi duzuela eta horretarako elkarrekin lan egiteko prestutasuna agertu nahi diguzue. Eta hori da gaur hemen zuen aurrean partekatu nahi dugun bigarren erronka. Goazen arloz arlo hizkuntza politiketan eragiteko lehentasunak definitzera. Eta ondoren, nola ez dezagun utzi hau dana marko teorikoan. Goazen elkarrekin urratsak egitera. Errepiketzen ari gara, ziklo berri bat edo fase berri bat, uste dut hori izango dela ezaugarri nagusiena. Eragileen arteko adostasunak oinarri elkarrekin bidea egiten guztion artean. Eta aurreratu nahi dizuet, abenduan aurreratu nuen bezala, kontseiluak ekin diola honezkero arloz arlokako lanketari, makrotik mikrora eramateko ariketari. Eta hor nola ez, zuengandik azken asteotan jaso ditugun ekarpenak txertatu ditugu. Eta egia da, gogotsu gaudela zuekin hori guztia partekatzeko. Hortaz, ekin diezaiogun lankiretza eredu berri horri. Eta hirugarren erronka, batuz aldatu, lehen ere aipatu da, adostasun sozialetik, adostasun politikorako jauzia egin beharko dugu. Erekitzen ari garen adostasun sozial hau, adostasun politiko bihurrarazi beharko dugu. Gaur gainera, lurralde guztietako eragile politikoetako ordezkaria ditugu eta instituzioak, eta hori ere postekoa da. Lehen, aipatu da, hizkuntza baten normalizazio prozesua soziala eta politikoa dela. Hanka sozial sendoa behar du, baina baita hanka politiko sendoa ere. Horregatik gure asmoa, adostasun sozial trinko hauek, adostasun politiko bihurtze izango da. Horretarako lan egingo dugu, horretarako lanildo bat zabalduko dugu eragile politikoen artean ere adostasuna lor dadin. Izan ere, dokumentuan izenak esaten duen bezala, hizkuntza politiketan eragiteko adostasun sozialez ari gara, alegia hizkuntza politiketan eragiteko dinamika batez ari gara. Eta hori lortuko badugu, alderdi politikoekin ere bide bat egin beharko dugu. Zertarako eta eragile guztiok lortu dugun adostasun hau ere
haiekin partekatzeko eta haiek ere parte aktibo bihurtzeko. Hortaz, adostasun sozialetik, adostasun soziopolitikorako jauzia izango da hurrengo hilabeteetarako 3. erronka. Jauzi ez ari gara azken asteotan. Gaur ere, jauzia behin eta berriro atera da. Jauzika aritu zaigu Garazi Etxaburu, eta espero dezagun, ekitaldi amaitu horretik ere bere jauziak ikusi ahal izatea. Kontseiluak lehen jauzia abenduan egin zuen, adostasunak erdiesteko proposamena mahai gainean jarri zuenean. Ondoren, jauzia egin zuen proposamenaren lanketarekin zionean, zuekin guztiokin proposamena partekatuz, ekarpena jasoz, eta testua berreginez. Zan dezakegulako testu hau, testu eraberritua dela. Eragileon ekarpenekin eraberritutako testua. Eta gaur, 3. jauzia egiteragoaz. Gizartearen aurrean, hizkuntza eskubideen bermea ardatz izango duten politiketan eragiteko urratz bateratuetarako konpromisoak agertuz. Eta gurekin bidea hasi diren eragilei, aurrera jarraitzeko konpromisoa eskainiz. Gaur guri badakigulako zuei agertzea gure konpromisoa bide honi jarraitzeko. Aurreko ikusentzunezkoan agertu den esaldi bat baliatuko dut gaurko hitzartzea bukatzeko. Bide berri bati ekiteko ordua da, urratsez urratz, baina etenik gabe. Norabide horretan urratsak egiten hasia gara, bat eginez, elkarrekin eraginez. Lagunok, zenbat eta gehiago batu, are eta gehiago aldatuko dugu. Eta bagoaz horretara, batuz, aldatuz. Mila esker. Eskerrik asko, Paul, berriz ere. Eta eskerrik asko Euskalgintzaren Kontseilua osatzen duzuen eragile eta pertsona guztiei. Zuen lan nekaezinak eta bultzadak ekarri gaitu gaur hona, jauzi egitera. Adostasun zabala dugu oinarri bide berri honetan, eta orain honek guztiak aurrera egin dezan lanean hastea tokatzen zaigu. Paulek ongi aipatu ditu, abia puntua badugu, baina 3 erronkak ere bai. Bata, edukia zabaltzea eta eragile gehiagorengana iristea. Bigarrena aipatu du, estrategiak definitzen hastea, arloz, arlo. Eta azkenik, adostasun sozialetik, adostasun politikorako jauzia erdiestea. Eta iritsi gara, ekitaldiaren bukaerara. Jarraian, Garazi Etxaburu Aulesti dantzaria izanen dugu berriro ere gurekin, Mikel Auaren gure hitzak kantuarekin hitzik gabe, baina sentsazioz beteta, gozamena izanen da zuentzako. Baina bukatu horretik irtelerako zenbait ohar, bai? Gure segurtasuna bermatze aldera. Lehenengo aurreneko filetakoak hasiko zarete ateratzen, bakoitza bere atetik, mesedez, hilaraz hilara. Ateratzerakoan batuz aldatu dokumentua jasotzeko aukera izanen duzue, batzuk ja baduzue eskuartean, baina jasotzen duzuenean, mesedez, ekidin pilaketak ez gelditu hemen eta saiatu kursalaren kanpokaldera ateratzen. Aurrera begira, espero dugu horrelako ekitalde jendetsua geroz eta gehiago egin ahal izatea, baina oraingoz behintzat bermatu dezagun guztion osasuna. Eta esan bezala, gozatu Garazirekin orain, eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik.
Gotz baien nahiena Oilur, oilur Enelur, enea Txoritua noratura Biegales haidian Gure hitzak esan berriz esan Ez daitezela astu, ez daitezela gal Elur gainean txorian karinek Utzitako arrasto sail ederra bezala xe Ni aideka, nei pieda Txauotz beiden naiki aidi Maitian onzira Nik ez zaitut ikusten Ez berririk jakiten Nora galdu zira Nora galdu zira Gure hitzak esan berriz esan Ez daitezela astu, ez daitezela gal Elur gainean txorian karinek Utzitako arrasto sail ederra bezala xe Ait biezan Skuoiden ni abadena Zer dio isiltzen denak Isiltzen denean Zer